Laixiar irratia, Gabon kantari. Ego berria! Gaztainak erre artian, txiplin txaplapu. Apagontzal! Gabo gaua poziki garo daigu. Laixiar, Gabon kantari. Iepa, arratzaldeon beste behin, hemen txegauz, Laixiar irratian, eta gaurko honetan, 3. saio edan honetan, nobedade galant badekogu, Laixiar zelaitik gure sede barrire bajatu gara, pizkate zibilizazioa hurbildu gara, eta estreineko aldiz, hemen txegauz abadetxien gure saio atara guran. Eta horrez gain, pasan hastien komento naben, ez? Zelan, Markel, horre entrevistatxun bate daukia bela Euskal Irratiko egaz. Da hori bilizan paparra altu baina behitu nuna torjakun, azken nien gure zehazkan hemen da barrido. Iepa, arratzaldeon. Arratzaldeon, Markel. Bai, kustinu hori da, Euskal Irratian egon itzela, entrevisti egiten. Da, gainera politie, ez da izu zan literaturan inguruko programa baterako. Baina, zauztia ez, azkenien Joseba Arginano hartu da bi, horretarako balitxo da bantza mutilek. Baina, existe zuzan hori. Bai, hori handolan da, bai. Eta orduan, hemen atorre sopita eskatzen, barriro izten manozue parte hartzen irrati zen, Bueno, nik egiz esan hori humilazio jaso baso da Joseba Arginanon lekuen ibili bezala hori leku ikendu batzu berak, ez dakit, zuek ze esaten dozu, a ber.
Neuri pena apurtxo bat emotu uste egitzen zen da. Ez da, Jose Arginano natzik lleva. Ostras, zer iso está toto? Bai, gauza zer iso da, eta bueno. Portan ala, esan biot, eskarrak egun ditzeaz jende bateriz, oingo gunetan, legunien Laixia irrati zentzuan jende batek galetu oste, aber zelan juntzan Euskal Irratiko entrevistia. Orduan, hemendik esker sentitu euren dako, hainbeste konfietiarren, holako entrevista baten holan zela. Bai, benetan, beridiku emote ban, ez da? Beridiku. Bai, eta batzuk holan sinistu da, bie. Kasira baten be sinistu naben, Bueno, horrek asko esaten dago gandik, ez da? Sinazgarritxasune badeko, eta ondo da. Bai, eta gainera, jendie galdetxie be, esaten dago, jendie gentuten dagoela, sol zentuten dago. Bai, seinale hona da bintzet. Esan dago ztio, bai, handerrekondo, handerrekondo jen dago. Bai, posten naz. Hori begitze data. Bai, zare sozialetan ikusi dut mensajetxu bat, hau pagamo da, ostra, horrek morala behaltza biten dago, Bai. Baina, bueno, oine... Saiuri, segidatxu mongo zeu. Bai, oine maitane deku hemen paso eskatzen, ze uste dute sorpresatxo bat dakarrela, a ber. Ia. Bueno, hemen gauz plazan, rabetan, eta plazako umiak agertu die, eta esaten da bie gure da biela kantau abesti bat, ezta? Gure dozue kantau? Zein abestuko dugu? Olentzero tastoa! Bueno, hemen gauz, nortzuk gauz? Noaf, Aiara, Maia, Ane, eta Maider. Eta Maitane! Hasiko gara? Bai! Venga, play, Bat, bi eta hiru. Zero Tastoa basora joan dira, bidean galdu eta azerretu dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta azerretu dira. Olentzero kastoai, belarritik dira. Astoak olentzeroi, raketatik dira. Olentzero Kastoai, belarritik dira. Astoak olentzeroi, raketatik tira, tira, elkarrenak dira, tira. Konponduko dira. Zelako kantu politxe, Maitane eta umiek. Oso ondo eskertzen da, Bueno, gure da behin etorti edeki umiek kantora. Eta Gabonakin jarraitutez, Gabonak orda duzenez, olako atal saio berezitxo bat ingo gaurkuen, eta beste sorpresatxo bat deko guz, hemen deku Olentzero, Arratsaldeon. Iop, Arratsaldeon. Zer moduz? Pitxe, segoteko desietan. Oso ondo. Ontxe hasi bizara erregalu prestatzen, da, antolaketie, gero etxietara joen, baina badakizu apur bat sasoi berezi zen gauzela, etxietara juteko eta badeko zu gel hidroalkolikue edo onjo zu testik edo... Testik, ez dotein, claro, ni mendizen egotenaz, nik etxa indein, da, claro, nik kontakto humano eta holakoeke ez doaz, egiten. Zero, baina, helak eta holako historia batzuk, derrigortu indozti ez da, bilin biko diez. Ondo. Eta Mari Domingik ezin izen dago etorri entrevistara edo? Esan notzen, baina eske... azarre deket, azarre. Bakizue, mendien da bakarrik ibilten az da bera etorri da bakarrik bizitan. Eta mese batzuk eskatu notzen da etxakon guztau eta
Azarre deket. Bueno, urrengoen agarbera etorten dan, Ia. Zelan doi prestaketi, tximiniatik sartzeko eta apur bat argaldu zara, dietan pinza edo zelan doi? Ez, tximinie ez du bada hartu porrea bota eta barrure, hor ez da goten arazorik, da bestela batetik edo sartuko gara eta egon lasai, erregalo danak zuen etxetara, etorriko diez, tranqui. Ondo, bueno, susto handirik emon barik, Zaratak itxigaz, tranqui. Eta, erregaluen truke, etxaskotan jendiek jatekue edo edatekue egizten dau, zuri ze guzteta jatzu, ze guruzu izti etxietan? Bueno, azteko eta behin etxe lanetan ez da goten, Ze petzetan izena denik turroi eta holako gauzek beti entzuten direz jenteak izten da birna, baina ez pentsau, izten debriez, igezko urtean horretan diren turroi merkeak, horrek izten da bez da... Koño, gorrak, ez da? Bai, eta ginez hartzeko gero horri, txarto goten da, iketza gero baino gorra goten da, eta... Bai, azkenean nik ez dut zer jaten, ez dut jaten. Esan. Bai, iketzana parkatu lentzero ikiarran, zu zara eminentzia bat da. Iketzana esan duzula, nora erungo zu iketza, zein hitzetara erungo zu iketza? Pentsetan dozuenan aldien leku askotara, askotara. Uniko iketza eskatute leku batera eruten dute. Jon, korostondoko ari bakarrik erututzete. Bai, arek eskatu iten deu, iketza, vegetala. Betu. Bai, da urrinetik ekarten dugu, nik eineko abesta guri ziten da urrinetik ekarten dugu, bai? Ondo. Iketza Josue Agirre, ez da? Iketza bentako, iketza. Ari be iketza loko jako, bai. Merezi dute deko areke ez da ondo portaten sekuleta. Horrera ingu, hemen arazuetan sartu baino lehen hau. Vale. Nik kuriosidad bate dekot, telebizioen agarten zaren nian. Horre, claro, hainba biderre agartzen zara telebizioan. Bai, famoso naz. Bai, eta nik dudi dekotena da. Bota, lotxatu, bota. Bilbon agertzen zara nien, izierra baltzak itozu, da Donostin zurixe. Hori zelan gauleke? Bueno, horrek dekoz azalpenak asko dekoz, Deko, Bilbon, esto este moten astirik, Bilbora lehengo joatenaz da, etortenaz menditin atorren moduen, balz. Tortenaz, iketzan ondarrakin da zikin dute, jotenaz. Karo. Da gero, Donostirantza noala, beti uri iten dau horregunean. Ez da gizea iti, baina beti uri iten dau. Eta uriegaz, bizerra zuritu iten dute, iketzan hautza badue. Eta nire bizerra da zurie. Da, orduen zuritute heltzenaz ni Donostire. Ostra, jode. Eta, baina ez pentsatu bakarrik Euskal Herrien da hiltzenaz, ni, Ni fama buenaz, Bai, ni mundu guztire jatenaz. Mundu guztire, Nik hartzen dut gero, dutxea. Donostine bukatute, dutxea hartzen dut. Da dutxetute gero jartzen az pintzelen moduan. Atletikeko busua jantzi, txanoa, da horri bitenaz, Papa Noel edo, beste izema jartzen duzti, zeu zara bebaia? Ni mundu guztien hiltenaz. Joe. Bai, Ameriketan, bai, Afrikera heltzenaz, baina olentzero izinegaz, ez? Betu. Inigituko esaten, nos pasatzen zaren Afrikatik. Eske inigito berari behiketxa erumekotzetze, beti esan da zen, ni jotenaz, karo, beste izen bategaz, ane olentzero, ane euskerea eta ez da, erabiltzen da. Handekete beste izen bat, ni benaz akortan, hainbeste izen deko daz, ezin akortanekin. Jode, mundiala zara orduen. Ba. Eta oin pregunta importante bat enbiotzut. Olentzero. Ez usteu, Lan asko jertzie edo txupa de kuero. Ja. Horretan uste dute inigiton lagunaz dela horretan, Bai, nire txupa galtza gustatzen datez, gero iketzagaz, ez da notetan zikin basoaz. Orduan txupa hori nahiago, eta gero pixkate musika zatatzuen, bai, nahiago izan denik, Bueno, hori nigeto hasi da umiendako lako kantzinuek eta espetakulo egiten da... Ba, diruen truk edo zin salduten da, Bai, egiz izan... Bai. Atzu ikusten eman da... Horre baino bilur handizari guztatzen monen, ezek. Bueno, bai, kolorineko uliekin da, bai. Amaitzeko lentzero, pena bada, baina amaitzen biogu. Banoa ja? Bai, izu hau komunikabideen mundue, nik aurraztiedek, eta torren astean ja ez dut astirik euko, aurraztiedek, bueno, vale. Urrengo urtian dut jokotzu barriro, tranquilo. Vale, ez da, arazorik ez da. Amaitzeko, usto eta etxien egongo zarela oingo gunetan bai, ez da umien gutunek eta jasoten. Hori da, bai. Normalean, leku guztietan egotenaz da, baina eurten nindote esfortzoa eta horre iurretan egongo naz, abadetxean,
balkoien alba da, balkoien edo biztan egongo naz. Eta, bueno, horre ipiniko dugu buzoitxo bat, eta zuen gutuna zalak eta tanak eta, eskariekin, bota bertara, eta nik 24 gauean saiatuko naz, da beteko da zuen eskariek. Oso ondo, Lentzero. Eskerrik asko eta formala izen, Ni formalan naz. Así que lasai, bai. Eta iketxa hartzen duzuenok, ni gazi zarzarratu, Urrengoan hobeto portau eta eroango dutzuet merezi duzuen hori, bale? Oso ondo. Venga, agur. Hala, Lentzero. Bai, agur. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow, and I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days, may those days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Now I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Bueno, Olentzeron entrevista berezi hau eukin da gero. Beste atal barri badakargo, pixkat efemeriden antzadeko eta jake ondo ikusten izen dugun hasier efemeridetan, esan du, segatik ez, da ekarriko Gabonak munduan izenaz beste atal barri bat. Bai, atal barri bat eku, gaur efemeriderik ez du ekarri, baina Gabonetako hau programa berezi hau indogun, iten gabizan. Pentsau du, apur bate ikustia, ero konparetia, apur bate konparetia, Gabonetan ero dauzen oiturak, ero iten dien... Ez da, egoten nien berezitasunek eta pasetan dien gauzak eta... Da gauza kuriosoek gure izin dugu lortu, emendeko irati bebai gebaz. Hola! Apur baten komentetako. Bai. Eta, bueno, beste barik... Bai, venga, hasi, bilurri parik. Burrinera joango gara, baina larrei barik, Europatik hausiko gara, eta... Bueno, lehengotain Irlandan, hemen Olentzer hori ipintxinako moduen, igezko turroi zikuek eta ipintxinako zamoduen. Lan esan dugu, bai. Eta gizuek etxien bedezu zerrupin igotze zuen, Turroien etxien. Turroi ipintxotzen bai. Ez, hortengo. Zuego nazai. Formala gara. Ertu, han ipintxen dotzia, han inabe, han Santa Claus ditzotzia Olentzer hori, baina han gure izen dabe, oitura hori, bapur baten eure ganatu ero. Bai. Eta han ipintxotzia pudin bat, baina handieko bertako Guinness cerveziaz, edo bestela bertako whiskizaz. Eta hori ipintxotzia. Ostra, meritu badeko Santa Claus. Meritu badeko. Lehengo etxitan, ondo, baina azkenetan, ati aserteten badau, Eta probako dabe, baina, bueno, bestela, sakea hona ukingo da barek. Bai. Ingo da barek. Beste berez itxasun bat, Albora West, Txekia, bueno, Albora West, Txekia Republika, Albora buen estau, baina, bueno, han egiten dabe gauza kurioso bat, Gabon gabaz, solteraro dauzen emakumiek egiten dabe, ia urrengo urtien parejito poko daben iragarri ala ez. Hori zelan. Osea, apostu du moduen erronka bat bakotxa bere burueri? Ez da, iragarri egiten dabe. Da egiten dabe, etxeko atieri lepu emoten ipintzen die, eta buruganetik zapata bat botaten da. Buruari, zapata bat? Zapata bat bota? Bai, zapata bat kendu, da bota egiten dabe. Eta zelan dakizu gero... Atieri zer. Eta egiten dabe gero. Puntie... aterantza begire geratzen bada, hor gure dago esan, pareji topoko da bela urren urtien. Sortuko da bela. Horpoe geratzen bada, gure dago esan, urren urtien, solto begatuko zaela. Eta dudia deku, ia mutiek egiten daben, ala ez.
Eta beste duda bat importantia bedekune da, albos geratzen bada, Ia sepazetan dan. sepazetan. Horre, ni ustez, 50-50. San Antonioan urkiolan argi bueltak emotie fasillo bitxengo dala, ez? Ja, bai. Hor behintzete seguridade bako zu ondo itxen dozune. Vuelta gemon eskero, ya está. Ja, seguro dekozu. Claro, bueno, hori pregunta emikotze gurerik, urrengo baten esplikauko. Gora txogu ez, da Suezian, eken dabe bai, gable, herri, genero, eken dabe, hauntz bat ipintzen dabe, plaza erditzen, baina hauntz erraldoi bat, lastozkue. Lastozkue. 13 metroko alturakue, eta Zeus. eta 3.600 kiloko pitxue dekona. Koño. Eta segun egin zan, ze oituri hartu abien ero erritzen, erreteko. Hori hauntz hori, Gero erre. hauntzeri zue emoteko, Jesus. legala ez da, ez, kuen da zue emon. Baina, lastozko euntzeri, ez? Lastozko Bai, Vale. Kuen da zue emon, berez ilegala da, baina, bueno, oitura hori ero hartu abien, eta hemen deku datue, 1976 hasi zien, Bai. eta geroztik, 28 urtez lortu dabe erretia. Erreti. Ai, ama. 28 urtez zu hartu ben, Ja. dalan dabe jarraitzen dabe. Azkena, 2015 izan zen. Jode. Bueno, kuriosue. Bai. Jo, gero bombero izlako bierroko da, hori amatetan, 13 metro dana 13 lastuaz. metro. Bueno, zu hartuko dut da... Ja, kriston zue. Momentu nerreta fuera. Bai, Bai, gero bai. apuraten izko paseu da, Jo, garbi dau. Bueno, hori idei hartu diko San Juanetako, izortan etxeko. Betu, hemen... Bai. 13 metroko San zue. Juanetan. Bai. 13 metroko zue eta fuera, latigo. Ono izan dike hori be. Albuen eken dabe, Norvegian, oitura zar bat dekie, dana erratza gordetiena. Erratza egiten dabez gorde, ze oituri dinon moduen, gabon gabaz, orginek urteten die, eta erratzak topetan ero urteten die, gero horrekin egaz eiteko. Eta ondino badau jentia antza, etxeko lekuruk eskutuenien gorde egiten Gorde duzunak. zen. Gero zorginek topetako. Da gero zer pijamonin barriz erosi? Ez da, urro unien, gorde egiten dabez. Ba, igual... Zorginek topa bez da Igual baten bate gordekoan behin, da ja eskusiek egabezko baik ez pasau ez eiteko. Ba, izan leke. Bai. Bierri pesetxien. Bueno, Norvegian nuen pentsando, nahiko garbizek, eta Formalak. txukunek izango diela. Bueno, ez dakigu. Bueno, horre, jarraituz, Serbian be apur bat makabro azten dabez gabonak. Apur makabro Baltzien. Bai, ez dakit. Eken dabena da, abenduak 25, baino domeka bi harin hau, ama hartzen dabe, umiek ama hartzen dabe, da sekuestra beten dabe. Sekuestro? Alan topa du, sekuestra beten dabe. Ai, ama, hori oso fuerte. Gogorra hori. Oso. A ber, unberen bat entzuten badau, amatako gratis. Kontuz. Bai. Umiere ideiak emoteko egitzen zen. Bai, hori egiten dabe. Sekuestra egiten dabe, da oparizek emon arte, oparizek lortu arte, ez dabe soltetan. Ai, ama. Eta, bueno, oitxura hori deke, eta, bueno. Ostra, aitek bierrauko orduen, mieri eskatu da. Bai. Tempora guztiza. Portu, asuntu da, urrengo domekan, gabonak aurreko domekan, egiten dabe, aite sekuestrau. Ai, ama. Osa, bizek. Barrio oparizek eskatzen dabe. Jesus Maria. Eta emon arte, ez dabe soltetan. Ez da soltera, oza, bakarrik da sumiek. Ba, ez da gitze, egitzen zen da ez dugu oso ondo, ez datuek, zelako makaburrek izan aldien, zelako gaiztu egiten aldien Serbiako umetxoek, baina... Zaparru gordatoz, Jo, bai, dut gurasoek, beni dute ongo diela, eta Bai. regaluk erosila, fetxa dugu Informazio ez da etorriko el mundo tudeitik edo lan, ez? Ezen dugu gure iturrizek, Eta zalantza jartzi barren, baina... Bueno, ez du eso esango. Jarraitu dugu aurrera. Beste itxura polis bat iruditu baten hau bai, Letonian egiten dabe, Gabon gabaz, afariz egiten dabe familiziaz, eta falostien egiten dabe arbola aspire joen, bakotxak bere opariz egartzen dauz, baina opari bakotxeko emi dabe poema bat resitau. Hola. Eta poemarik espadau, ez da oparirik. Bai, politxe da. Politxe. Esfortzu ero bai, eta bere lana, bai. Bere lana eskatzen. Serbiarren parien bakezaliek. Bai. Ez deko alderik, bata ez diaz. Ez da alderik, ez. Eta, bueno, izenleke, ez da gaitu gupe hemen proposatu aldugu, eta gupe naldugu gure etxietan, gauza politxe izenleke, geuk hemen bertxue dekun moduen,
ba, Parisek jaso baina hau familizeri bertxotxu batero. Sikeran koplatxu bat. Sikeran, Bai. sikeran. Serbiako aztu, Serbia, fuera. Serbiako eitxi bakie, baina... Fuera. Hori bapez, baina, bueno, bertsoa botatiena, gauza politi zineke. Bai. Eta honegaz, jongo gara probatu urrintxu hau. Japonen arte jongo gara, probatu buelta txue momotzi hau, buelta laburtxo bat, mundueri. Eta Japonen geratuko gara, zean, oitxuri edeke, nahiko kuriosu iruditu bat bai. Gabon gabaz, KFC, Kentucky Fried Chicken, hori, el pollo frito famosue, horregaz abetuko. Bueno, propagandien jeda dauz. Ja. Beti gabiz bardin, Bueno, izo horretan ez dago Kentuckyrik, orden ez dugu olako arazo. Vale. Bai, eiz. Bardin. Bueno, oize, sin más, kuriosidade moduan, 70. hamarkadan enjeko publizitate kampaina bate gaitik hasi zien, Kentucky para Navidad, japonez ez dakit zelan esaten den, holantiko bat. O tristi, gabonetan hori asko. Bai, bueno, han, Japonen nahiko, gabonetako ospakizunek ero nahiko gauza residuala, ero ez dakit, Simple. kanpotik ekarrituko gauza bada, orduen, bueno, ba oiurari hortua bien, da, kuriosuri joate esatien. Eta amaitzeko, jongo gara Brasilera. Brasil. Bai, Brasilan egongo die gabonak traje bainoen eta ondartzen futbolien horretan futbolan jolasten anibiliko die. Eta, bueno, handeki, ez dakit, uste da bero esaten dabe, gabonetan animalizek berbaiteko gai diela. Gabonetan? Bai. Eta umiek, antza saiatzen die, bere maskotakin, Hor uste informazio falta jatzule. Hor, zerbezi baino gorra onzo zertxoa da bilen bitartien, ze bestela... Ez du, Brasildarrak ez du zelatuko, baina, bueno, hori oitura hori deke antza. Eta beste oitura bat dekiena, hemen etxe batzuten egiten dana, ero zueri galdetzie gure nuke berre. Bota. Han behiten dabe zapata barruetan, oparizek, zapata barruan gorde? Zapata barruetan epini. Ez dakit zuen etxeetan, hemen badakit nik etxe batzuetan, ero egiten dala, ero... batzuk Ameriketan kaltzetine besta ez ipinen. Bai, santanak. Bai, adibidez ikusi. Bai, ipinen dabez, Inglaterran ipinen dabez antza, kaltzetinek euren oien. Gurien ati ezabalik izten du, por si acaso. Tximini japurtu izteien, ati ezabalik izten du. Da, gaitzi izela. Gabitzen ez bada, sartu ditu. Zuk imaginau, nik urtero lentxerorik gauza eskatzet, dau publiko engotzet, dana izatetxe bardine. Nik helikoptero eskatzet urtero. Sekul ez tozte karri. Claro, zapata bat ibinen motzete helikoptero ekarteko, nun sartuko da? Nun sartuko da? Datetik ezilik, enbitzezu landanan leku... Heliportua. Horrizteko, karo. Nola nihuel ekarriko zu. Ni seguru nau, ondo portetan basara, seguru nau, ekarriko zule helikoptero. Zaituko da baitzen. Vale, ondo. Edarto. Da, bueno, da amaitzeko Brasilera goizela esan dut, baina amaitzeko esati gure dut, efemerideak ez duz ekarri gaur, da beste zoritzonik ez dugun, baina bai zoritzon dugu gurako neuke, urtiek beteko badauzen, gure lagun eta esatari, Ander, emendeko. Bai, ondino ez, bueno. Ondino ez, baina bada, laster da. Laster. Bueno, eskerrik asko, zier. Hoxe, honegaz amaitzeko. Detaile polite. Beste barik, urren baten ikusiko gara eskerrik asko irati. Ander, zuri, barri gara. Bai, ikusiko gara, bai. Eta, hoxe, urrengo arte. Just like the ones I used to know, where the treetops glisten and the children listen to hear sleigh bells in the snow. Now I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be right. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be
joango gara, zutondoan denok batera. Olentzero noiz datorama, txikizen betiko galdera. Gabon gabiar, kakuna, zein herritar laguna, etxe honetan sartzen dana, etxeko txatatuko da. Bueno, eskerrik asko, Toto. Eta bagu ez aurrera gure programatxo honetan. Badakizue azken egunetan, azken astietan, Antena 3-en tabarra handizien da biela Mask Singer izeneko programa bategaz, baina guk programa hobi edekogu. Ator kantari Oier. Ator kantari Oier. Eta metxekuz maitan eta irati lehiaketien barri moteko. Bai, gatoz oin, asteroko lehiaketagaz, gure kantariagaz, Oierregaz. Eta horretarako lehengo, pasan asteko abestize entzungo gu, barriro, eta ber, jentiek asmatu dauen. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na. Bueno, hori izen da gure Oierren satitzue, eta zer, asmatu indogu ala ez da asmatu? Nik idari pesteko, tondino ez dakiz inan, Nik idari pez. Bueno, Dragoi bola seguru ez da, Markelo. Hori ez. Bueno, astien ziar joen gara, pista bat ipini gainun, bai. Eta nik ez dut horregaz jentiek bai asmatu dauela. Jaso dugu hogei parte hartzaileen erantzunek. Izen pilo bat dauzamen. Eta bagabiz hemen, dekogu hemen, izorretako jaizetako baso baten, sartu guz izenak. Eta, hori, hogei parte hartzaile egon die, eta batzuk asmatu dabe, beste batzuk ez. Orduen, oinguen sosketan, modu barri bat egin dugu. Egin dugune da, asmatu da bienak dekie bi papel, eta asmatu ez da bienek, baina parte hartu da bienek, papel bat deki, papeleto bat. Orduen, horregaz, gure dugune esan da bai, datorren asterako, eta aste honetarako, eta hurrengo lehiaketetarako, parte hartu beldur barik, jakinezarren, saiatu, behin ipini, barriro entzun, ipini barriro, baina holan jasoko zuez, gero sosketan lortzeko, irabazti lortzeko, bozino gehiago. Orduen, hasiko gara aste honetako sosketi egiten, baina horretarako lehengo entzungo gu abertzein dana bestiz, ezta? Aupa, Oier. Bueno, hori zen da bestize, oin bai ez da, zemat min, inaute lorrietak, enzazpitaldien, hemen Ibaizabaleko irakasle izen zabana inaut, eta, jente asko kasmatu egin dau, Facebookien adibidez, komentario pillo bat jaso duguz, eta jentia kasmatu egin dau. Nik ez dut asmatu, baina... Ez, Markelok ez da asmatu, dragoi bolan geratu da. Bueno, esperantzi beti okin bida, eta ez daizu, marketan zaituen kanta bada, dragoi bolaku, eta... Zaiatu zela, Markel. Bai, ez da. Eta nala, nik uste zenbat min baino dala gehiago zenbat belarriko min. Martxa honetan txartu biu, baina, bueno, Oierna itxela da, itxela. Bueno, eta hasiko gara sosketi egiten. Eta horretako, gogoratuko dugu, zelan, aste honetako sarize, inautek eskaini dozku, bere irribarrez arte... Kentzazpikuek? Bai. Ez, gure izorretako inautek, inautea jartzauenak. Obi. Bai, bere... Irribarrez zeratik. Proiektukue. Parkatu inaut. Bere proiektutik, bai. Bai, bere izena da hori, inauten izena Irribarrez da, bai. Eta berak eskaini dozkuz bai tasa bat eta bai poltza bat. Eta gure sosketako irabazliek hori jasoko dago. Así que, venga, irati, animo. Amildegi ertzea. Irabazlia da! Zorionak, Eider. Hemen, ondo ikusten da, ez da?
Zorionak! Bueno, ipini kontaktuen gugaz eta jasoko zu. Zorionak, Bueno, betzen goiez, aurreko hastien zer zan, kamiseta bat, ezta? Bai, plazatun kamiseta bat. Iraia jaso dau? Ez dau jaso, jasoko dau. Plazatun kamiseti ja dagoeneko ja pintaz dala, esan digun. Bueno, hobetzen goiez, inauten oparixegaz, hobetzen goiez, Bai, eta hobetzen goiez eta hobetu dugu. Bai. Bueno, lehenengoko ipiniko gu astenetako abestiz, Tekniko, prest? Na-na-na! Na-na-na! Hau Poier. Bueno, hori izen da gura bestiz. Niri zona boste Star Wars, zan da? Algunas gracias. Izen alda, izen alda. Markelo idatzi hori gero sare sozialetan. Vale, pista bat emango gu. Bueno, pista edo, bai. Pista bat. Bai, asmatu alizeteko berrez. Vida pista bat, Bai. Bai. Bueno, gaurko emisiño directamente izen da Gabonen inguruen, pizkat, entrevisti eukin dugu Gorentzerogaz, gero mundu osoko Gabon oiturak be entzun duguz, eta gaurko abestiz ez, elanez, oierrek be, kantau eskune, Gabonentako abesti bat da. Orduen, ordeko zue piztia. Eta, ez dakit, gure dozue barriro entzun, zuek badakizu zein da. Bai. Na-na-na! Bueno, ahorteko zue. Emoten dago Star Warseko gandi, Izen laik, idatzi zuek. Idatzi, baki zue, sare sozialetan. Bai, artisti, bada. Bai, krestena. Bai. Bueno, Pizti zein izen da? Bai, Pizti Gabonetako kanta bat dela. Bai. Ez da izango Gontzal mendibilen kantu bat edo. Esan atara CD bat Gabon kantakin. Abetu. Bueno, azuk bota hori, bota? Gontzal mendibil. Bai, Gabon edo kanti ez dakit, holan... La polla que bileke gamotako, bai. Danek. Baina... Berritxarrakak ez dago Gabonetako kantarik. Nik uste dut Gontzal mendibilen arre mandako dala, Abetu. A ver, entzuliek zer esaten da bien. A ver. Oso ondo. A ver, bardine opinetan da bien. Bueno, eta, aste honetako sarize, nik uste dut bastante potenti eta gentiek gureko hauela. Bueno, gure dozu entzun aber zein dan sarize. Bai, mesedez, bai. Bueno, gure herrizen hain esagune da Oreka tabernien. Bizkat propaganda iten nabil, baina bueno. Bueno, Vida. Bai, etorri Orekara, hombre. Oinarte itxite gondieta. Bai, bierda bie. Bigo sari oparitzen dugu, hori izango da sarize. Bai, zuen bikotiagaz, lagunegaz, amagaz, aitegaz, amamagaz, gure dozun moduen, gozaltzeko bidan moduen. Edo bakarrik birrite. Bakarrik birrite. Ez, bonu da, bikue da. Direktamente gaztau bida. Ondo. Teknikoek badaki. Vale, orduen hori, ordeko zue kantie, ordeko zue sarize, orduen badakizue, sare sozialetan idatzi, aber entzun birriten, entzun iruten, hastien zierbe bada pistak botako duguz, baina, bueno, aber asmatzen dozuen, eta idatzi gure sare sozialetan, badakizue YouTubeen gauz, Facebooken gauz. Traola kantari erabili, Twitterren gauz bai, eta Instagramien gauz. WhatsAppien gutako non horrez hauten bauzue, bota. Lotzatute pasauzie sare sozialetan idazteko. Ondino TikTok ez dugu maneketan, baina laster hori bai. Laster hasiko gara TikTokak egiten bai bierba da.
Eta hori da. Oso Hori ondo. zen da astenetako lehiaketie. Oso ondo. Eta beraz matzen duzuen. Lehiaketik gero eta zendu daudoi, Bai. Nik aipatu jot pasan barikuen Euskal Irratian egon itzen nienan buleguetan entreviste ditzen. Ja, oier ja ezautza biela, Osa, ja, bai. nor da oier nor da? Bai, kantari zen, no? Ez dakit nortan. Metan be, arrakaztiukin jau, Osa, urrengo ikusiko duze Joseba Arginano eta Oier bizek programa. batera, hori da, bai. Bueno. Bueno, oier guri eda, esken du oier. Bai, klausulon bat epidiko zegu. Bai, igual bai. Eskerrik asko. Bueno ondo esaiu, laiek eta ikusgarri formi hartzen lehen markelek esan duen badu, Eta oin, astero legez, gure salien tartetxue ipiniku martxan. Gure laixiar sale tartie, hemen eukiten da gure entzuliek tartetxue euren eskarizek, euren iradokizunek, euren edo zer, burure tortetxekin edo zer, konpartitzeko tartie, eta betiko lez, eurek bialtze eskusen audizuek ipiniku hemen martxan, eta tekniko guruzunien sartu jule lengua. Ondo, tekniko eskerrak gogoraztiarren, hau tarte hemen barruen beste lehiaketatxo bat ipini gainule martxan. Laixiarru, esaten nabilen be. Larraitz eta Joseban tartetxue, eurek ipinezkoen txorizen kantu bat, ontxe teknikoek barri dokarrizku gogora txori horren kantie, eta erronki esan, hori txorizen kantue azertetie, ezta? Eta bueno, pista modun ekin jogu, guk bintxet ideari pesteku zer dan. Keba. Idari bez. Idari. Ikestakik. Egabelak edo antzarren bat edo. Ez? Antzarrak ez dut uste. Zuak, ez da gipa, txori asko esetzen dozu esan, Txori malu pai. Txori malu pai, ez da gau txorizek asko esetzen. Horrek bai. Igual honen izango da eurek espliketi ezer dan, ez? Jak animoso hasi zien, eurek botaren erronka, eurek emon dizkuela erantzunen barri. Ai, aber, ikusten da, asmatzi kostetan da bilela, eta pista bat emongo goi haulan, hobeto asmatzen dan. Zein da beleari ipurbeltz deitzetzen txorixe? Oin bai, ez da? Bai, sosu esan entzundan txorixe. Eta bai, egize da bestize oso eseune dala, egunez asko entzuten dala, baina bai, iluntze aldera be entzuten da, eta azkenengotariko txorixe izeten da isiltzen dana. Bai, da bueno, behin ilundu eta gero be abestu izaten dago, ez? Bai, egize da. Eta kantuaz ondiokan identifikateko gatxeetzen bara be, ikusiezko hau txoixe errez identifikaten danara. Bero txoi baltzara, uso bat baino txikitsu haua, tamainoz, eta beran ezaguarri izango uratzuena begi ingurun dauken borobil naranjira. Eta hon bai, hausnartzeko puntu bat. Esan birdanara, zozo arrara alabaltza. Zozo emi marroi kolorekur eta pixkatalaik kolore argitsu hau hauke,
Ordune, zozoak beleari pur beltzeza zarra zehaztun biko litxaka ez? Igual bai. Ezan esango hobeto zozo harrak beleari pur beltz? Akaso bai. Ez dakit hori, zeuen eskuizten dugu, ez dakit hori nik nori bideratu biko jakon, euskaltzaindiari edo nori esan biko jakon hori aldatzeko, baina izten dugu, tramitiek zeuen kontu. Bai? Venga, ekipo. Hala, ekipo, gerarte. Agur. Jo, eskerrik asko, Larraiz eta Joseba. Nik esan hemen pasan hastien atrebido moden birigarru esala, baina urrinen itzen ibili, baina eske, egiz esan, esan erreza, Segun zati, ba. Erreza ez da izen. Da, benetan danok entzun dugu kantu hau, Ze sozuek ikusten dugu, Egunero gure inguruetan, izo hortan hemen plazan arbola, ikarbola, eta ez duzu ez ikusi sekule? Ikusi, baina begitu ez. Begitu ez, da begitu zema kantetan daben, Oixe. Aizu, kaleku migara eta kaleku miak. Bueno, batzu beste baino gehiago, ez da? Bueno, segidu egun eurrean zat, eta ia hurrengo dizueten, Niko. Bon. Abadetxeko hormek berba ingo baleuki, Zeba biderreinete dugu galdera hori kuadrian zein inguruen. Bai herriko talde eta proiektu desberdinen sukalde izendako sasoi osasuntzetako kontu ez, edo zu hartu eta gerora, sukalde hartako zue amatau arteko kontu ez. Badeko bai zertaz berbaen, bai gozotik, zein gazitik. Plazaratu herri dinamikaren bitartez, zorionez, ateak zabaldu dozku abadetxiek. Bertan herriko talde eta herritarroi gure proiektu desberdinek aurrera eruteko aukeri emonaz. Pasadan azarun 20, nahiz eta Iurretatik kilometro batzutara Bilbo aldetik ibili, abadetxetik zuzenien kosinatutako Laixiar irratiko 0 programi entzuteko aukeri eukin hauen. Lagun artekue, gertukue, herritarra eta zergatik ez mundiala. Bilboraino ailegau bada irratiko seinalie, segatik ez munduko beste edozein txokotara. Trumpek behen txungo ban seguru, presidentzi galdu eta gabaz lorik ezin je. Zorionak benetan, Belarrizek edukiz bete eta urpegizen irribarre bat margotu dozku zuen bihotz honeko satelite guztizei. Eta seguru, abadetxie berabe eskertuko dotzuela bere hormak berbetan ipintiaz. Datozela abadetxiri zein herrizeri bizize emon gure dotzien asmo honak. Jo, zelako audizio politia jego jakon, honako animuekin, zelako berba politiek ez guanako eta abadetxien ganien, ganera gaur lehengo saio itxen da hemen abadetxeko hormen bitartien. Bai, Erlan Zaldun bide, erbestetik, zuzenean. Ya te digo. Kobazulon baten da, abuela, moten da. Kartzelatik bialdu dagoela dokumentu edo, ezta? Bai. Jo, eskerrik asko erla, benetan. Niri barren-barrenaino aldu jate, Osea, animo. Bai, hemen dizoritxonak, danari, etxien. Hori tata, venga, hemen urren guri. Aupa, Lixiba irratia! Konfunditu Aupa, Laixiar irratia! Hemen, Mari Domingine partez, goraintziak dan hori, eta segidu horretan, Kriston irratie montu duzue, eta asko gustaten jakoz, olentzerori eta bai bilori, horrek zuen irratzaiuek. Lixiba irratia! Konfunditu Aupa, Laixiar irratia! Hemen, Mari Domingine partez, goraintziak dan hori, eta segidu horretan, Kriston irratie montu duzue, eta asko gustaten jakoz, olentzerori eta bai bilori, horrek zuen irratzaiuek. Eta bueno, entera unaz, olentzero erundu zuela alkarrizketan zuenera eta esateko berapentzun dizen pelma badala, Neiko dala, ez dutztela zirririk ingo eta ez deizela segidu zirri eskatzen, bale? Ta animo zueri, onenak zarie, aupa, Laixiar irratia, iaaa! Joe, Mari Domingi. Bai, ez usteko, Agertu da, eskenien, Bai, ezia bala torri, baina baki useatik iguala sarratu jago nolentzen hori, Bai. Gainera moderniago da, Mari Domingi, betu, audio hori ez helduako. Bai, WhatsAppa bebadeko, bai. Bueno, segiduko beste auditza bat azia? Hori da. Aupa, Laixiar irratia! Zelako posa zuek entzuten eta zelako gatza eta piperra emotetxe zuen herrizeri. Profesional batzuken ezauzie. Ia nos juntetan garen Laixiarko arbolapien zu baten inguruen jantzan. Ondo segita animo, makina batzuken ezauzieta.
Iai! Haupa, zorixen agur bate ingure neuke, bizer, abenduen 19 zen, Anderren urtegune da mozu handi bat bialdu gurotzet. Iago eta maika urtetxogaz, bueno, iago erantzagu, Ander? Hala, ondo pasau zapatu edala, seguro egun poli-poli egiten dauela, eta mozu handi bat, bale? Venga, agur. Jo, eskerrik asko, Garazi, eskerrik asko. Bai, ja, 31 urte beti duaz bizer, baina ondino gazte gara gazte eta eskauz konforme, ez ni? Sartxaru esango neken ia, 31 urte, edo? Sartxaru, zu eurreti zuez, Markel, eurreti zuez. Danaz esan bihar, danaz? Bai, eta jode, txeitan hau dizue, itxela, oza, benetan olako ikespero, inbitetu ezaz urrenguen, gu azamen egotera, Olako animuaz. Jo, da zelako martxi musikiaz da. Eta guzti, bere estilu nahi. Jo, guraldien profesionala, DJ Txeta. DJ Txeta, hori da. Bai, bueno, a ver, beste audiziori badau tekniko? Bai, beka. Ander, bueno, zorionak etxeko danon partez, bizerre, egun politxe pasetan dozun, badakitxe lagun artien zo zertxoiteko asmoedeko zule, egoeriek ez tegu askotarako mote, baina, bueno, seguru egun politxe pasauko zule. Da, bueno, etxekoekin badakizu, domekan elkartuko gara eta egun politxe pasetan duen, bai? Hala zorionak. Bueno, nik tekniko bat emat urketu enbioz, jode, nire sekreto dana zabizi hemen haidien izten, jode. Ezake jauko, Ez, eskerrik asko, ziortza benetan, eskerrik asko, eskertzen dio olako berbak, eta bai, domekan celebrauku, bizer beste batzukin da beste batera, baina, bai, celebraubiko da, ezta? Ezake jauko, lago familizia. Ezinek ekejao, beti hau zerretxeko onako gentiaz. Da, bueno, ondino gehiago badau edo, venga, dale. Haupa da itxarri ratia, gorantziseke Michiganetik, ia daterren urtien gauzen. Merry Christmas and a Happy New Year! Michiganen entzuten dala itxarri ratia, da barre batzuk egin duz. Holan segido, kora badetzie! Haupa txoko teukene, jode! Michiganetik aiegetan jakuz guri onako animuek, Aiago, jakuz. Jesus! Posik hartuz. Urriñetik, Bai. Ja, internazionala gara. Barrido buelta gara lehenengo saiure moduen, berba hori geritzen, abil? Jo, emozien haute, ur zoion abatetik, bestetik, Michigan digonako animuek, jo. Itzela gara, internazionalak. Jo, zeus. Txokok be, ia esan jantza batzuk, abadetxien, hemen gauz, Gora abadetxi ino, baina... Zeinek ezeteo zein hemen jantzak, Zeinek ezeteo zein. Are eporak. Bai. Da gehiagoa da, ala gaurkoz nahiko? Bueno, gaurkoz nahiko dino teknikuek, eta agurtzen jumiko gara, astiro, ez da, Markel? Bueno, eskerrik asko entzule dan hori, gaur bestaldien egotiarren, eta ia olentxero ondo portatan da zuekin danokin. Iketza, ez? Bueno, hori izan dau. Venga, agur. Zain dira lanera Intentzioarekin ikatze egitera Adituan niak Esosta jogala Naizkerka etorri da Herrien bandera Horra Ipautetan duela Egerikatago Kapuiak ere bai duar txatxuakin Ian beretatiko bostilarduak Kapuiak ere bai duar txatxuakin Ian beretatiko bostilarduak Inola